Ongi etorriak izan zaitezte Euskararen Ginkanaren 5. edizio honetako finala handira. Esaldi bat osatzea izango da proba honen helburua. Eta 3. Hizkuntza ekologia bere ingurunearekin, hizkuntza orok dituen elkar eragina azterketa da. Emango diogu buelta. Alatu zuzena jartzen ez baduzue. Zenbat uste duzu asmatu dituzuela? 3. 3? Baikorra gora izan behar da, Bai, Baina, 4. 4. A ver, bota. 1, 2, 3, 4, 48 orduak euskaraz bai, orduan? Beharko? Bai, ez dugu iesbidenik. Eta zuei guztioi, horixe, aurtengo Euskararen Ginkana hemen bukatzen dela, datorren urtean ere izango dela besterik, eta berriz ere antxe egiten dugun topo, Eta bukatzeko, talde argazki bat aterako dugu, familia argazki bat, talde guztiok hementxe bildu baitezen.